Lehenik eta behin gogora ekarri nahi ditugu 2024an Euskal Herrian eraildako 5 emakumeak. Beste urte batez, aurtengo azaroaren 25ean kaleak hartuko ditugu. Zoritxarrez, oraindik asko dira mobilizatzeko arrazoiak. Gure egunerokoan erabat normalizatuta ditugu, erasoak, bortxaketak, beldurrak, erailketak. Sistema heteropatriarkal, kapitalista, kolonial eta kapazitista honek forma berriak hartzen ditu bizirauten jarraitzeko. Sexu erasoen gorakada, kezkagarria, indarkeria ekonomikoa, mugak eta irregularizazio egoerak, gorroto diskurtsoen gorakada, estigma soziala, indarkeria matxista kasuen trataera bortitza komunikabideetan, zaintzen banaketa desorekatua, sare sozialetako misoginia eta jazarpen anonimoak. Ez dira kasu isolatuak, eta emakumeen osasun fisiko eta psikologikoan ondorio larriak dituen indarkeria sistemiko baten parte dira. Indarkeria ugari dira, baina erro bakarra. Ez gatoz ezer berria esatera. Urteak daramatzagu gauza berdinak aldarrikatzen, eta zoritxarrez aldaketak oso motel datoz. Ardurak hartzeko unea da guztiontza. Arazoa zarete, eraso bat salatzen dugunean gure hitza zalantzan jartzen duzuenak. Arazoa zarete lagunartean txiste eta komentarioak mozten ez dituzuenean. Arazoa zarete erasoren bat jasan dugunean justifikatzen edo errua guregan jartzen duzuenean. Arazoa zarete erasotzailea seinalatu bai, baina zuen jokaerak errebisatzen ez dituzuenean. Arazoa zarete feministok urteetan zehar salatzen gabiltzan indarkeriaren aurrean erantzunkizunik hartzen ez duzuenean. Gizon gehienek konplizitatea, justifikazioa eta indarkeria matxistak desagerrarazteko eta salatzeko konpromiso falta izaten jarraitzen duzue. Zuentzako mezua zuzena da, ez bazarete konponbidea arazoa zarete. Komunikabideek ere paper garrantzitsua jokatzen dute indarkeria matxistaren erreprodukzioan. Errua erasotuarengan jarriz, tertulietan zilegitasun guztiarekin iritzia emanez, kasu bakoitzean xehetasun morbosoak azaleratzen. Sare sozialetan ere, egun sare eta babes izan daitezkeen arren, mezu faltsuak modu azkarrean zabaltzeko, iraintzeko, gorputzen gaineko kontrolerako bide ere badira. Indarkeria forma berriak hartzen ari da espazio virtualean eta gune hauetan ere autodefentsako tresnak birpentsatu beharko ditugu. Horregatik, aurtengo azaroaren 25ean berriro ere kalera irtengo gara eta gure mezua argia da. Ez bazara konponbidea, arazoa zara. La vergüenza va a cambiar de bando.